zuzen, zazpi, audilio, pikila. Genio bizikoa. Batzu badera zago, kontuz. Bat iritu hemen, errezatzen bezala. Baina, bueno, lasai, dago aizi hartzen. Hau dira zezenak. San Nikolas karnetik. Denak taldean. Zen librada. Alarka da Perez. Cosecha 60, Puerto Espín 60. Esto será Jacinto 60. Oye la roya. Según tú le dices aquí. Eta orain hemendik gutxira egingo dugun kafea bat. Rekurtadore lehiaketa bat egingo dugu. Txapelketa bat.